Hile eta beza kategoria ezberdinak egoten ziren bere bai. Zerzu? Hile eta funerala egoten zen kategoria ezberdineko. Igual batzutan hilua bat, beste batzutan bat bakarrik edo lango gozo. Guk beste batzuk moden egin duzu. Baina, nik ere da honetzen, hankantatzen bateka gure usaba, aberatzak izan zen. Eta gero, hainena jardinerun Andre, hori bitxotzatzu bete izan zen. Eta horria, zera bizkera, jarraba, hori itzen danen, zenaka kantaten baratzen joten gezuela. Eta kantako dure, geldi honeaz, hone badeko zeaz. Eta nintzen azinen, harin honeaz, honek azteko zeaz. Ingo idele.